Kaixo, eguerdion, landare toki Rubi zelaitik, gaur gauza asko ditugu Erranin. Besteak beste, Hernani, Lasarte, Orereta eta gainontzeko lekuetan erabakitzeko eskubideari buruzko galdeketa da egun osoan zehar, eta Hernanin, esan bezala, Hernani, Astigarraga, horiek batera, baina, segurazki, jende asko ja da, izango da hitza edo baiezko edo ezezko emateko maietatik, eta eguerdia denez, Laister hasiko da hemen esan dudan bezala landare errugbi zelaitik, landare bat errugbi zelaitik. Gaurko norgehiagoka Euskal Derbia, badakizuelako, derbiak izan daitezke Bizkaitarren artekoa, Gipuzkoan arteko, baina gaur Gipuzkoa eta Bizkaitarren arteko derbia. Hain zuzen ere, Hernani Rugby Klub elkartea, eta Bizkaia Gernika, oraintxari dira zelairatzen, Gernikarra berde jantzita, berde beltzez, eta partida hau esan beharra dago, Hernani, Bizkaia Gernika, urtarrilaren 21 jokatu beharrekoa zela, 14. jardunaldiari zegokiona, uholde azkirela eta zeratu egin zen, eta gaur jokatuko da norgehiagoka beraz, Espainiako ohorezko maila nagusian partida hau bakarrik jokatuko da asteburu hontan, eta dagoeneko bi taldeak zelairatu dira, Hernani izan da bigarrena txalotarraren artean, eta hasteko abiltzeria 15-koak. Bizkaia Gernika diokenez, lehen lerroan Eder Martínez eta Nicolás Nahuel Jurado ezkerreta eskuin arroinak, eta azalkaria bi zenbakiarekin Ignacio Fordham. Lau zenbakiarekin eta 5 zenbakiarekin bigarren lerroan Iñaki Ortiz eta Katoa Tuitonga eta jarraitzen du abizena, baina luze egiten zaigu, ez zaigu sartu ordenagailuan, eta Katoa dituko diogu. Hirugarren lerroan ezker hegal Jon Maguna Zelaia, eskuin hegalean Matias López eta giltza, zortzia, Mateo Bast, eta hoxe izango da gainera taldeko kapitaina. Behatzirekin Iker Ola eta joko zabaltzailea Jorge Domínguez, ezker hegalean Xavier Albizua, eskuin hegalean Joaquín Paliza, lehen erdian Maria Silva, eta olantxe hasi da norgehiagoka, eta bigarren erdian Federico Martín Pisler. Hauek, bai Maria Silva eta Pisler, argentinarrak dira. Eta 15 zenbakiarekin gibelean Aitzol Martitegi. Ordezkoen eserlekuan Nicolás Leandro Martínez, Gotzon Gerrika Beitia, Ibai Amilategi, Andoni Larra Beiti, Eneko Zabala, Jokin Eskolar, Abdelaz Shaheb, eta Carlos Zabala. Eta Hernaniri dagokionez, hauxe da 15-koa justu, azkeneko norgehiagokan Alkomendazioen kontra zelairatu zuen, 15-ko bera. Lehen lerroan, ezker arroin, Jon Intxausti Intxeta, eta eskuin hegalean, Beñat Iradi, gainera hauxe dugu, gaur ere kapitaina, eta azalkaria, ospokatzailea, bigarren aldiz jarraian 15-ko titularrean, Einar Arratibel. Bigarren lerroan, Abdelafit et Taiea, eta 5 zenbakiarekin Jon Otxotorena. Hirugarren lerroan, azken momentuan aldaketatxo bat egon da, baina errepikatzen dute Jokin Esnal ezkeralean, eta eskuin hegalean Kepa Mijangos, eta zortziarekin Mikel Perez. 9 zenbakiarekin, Uztartze erdia, Igor Genua, aurrekoan ere posto horretan aritu zen, Anar Zelosik joko zabaltzailea, ezker hegalean Mikel Bidegarai, eskuin hegalean Iñaki Leonet, eta erdietan, lehen erdian Igor Etxeberria eta Matin Collado, hauek errepikatuko dute posto hori Matin Collado, eta gibelean 15 zenbakiarekin Oier Garmendia. Hernaniari da orain erasoan, Gernikarren 22 metroko lerroan, baina gure Urumea ibaitik gertu. Hain zuzen ere, Laister aipatuko ditugun banan-banan publizitate pankartenen parean, eta hor ikusten dugu ere Hernani izango genuke armarria edo, eta horren parean diraute Hernaniarrek erasoan. Igor Genua zabaldu du, Anar Zelosik hasiera batean hartu du baloia, 5 metro egin ditu aitzinera, irekia eragin du, berriro Igor Genua, baina orain ezkerretara, Jon Otxotorena bikain jaso du baloia, irekie berriro antolatu, 3. fasean, berriro ezkerrera Igor Genuak erreka aldera, eta han sarrera 5 egin dute, jarraitzen du Hernanik erasoan 7. fasean hor nonbait, Anar Zelosegi,
Matin Collado baloiarekin, Uztartze Laxoa antolatu du, orain irekia, Igor Genua berriro ostika da txoan, eta antxez zegoen Juno Txotorenean, ez du jatzorik izan, baina entzaioa! Uste genuen ezera, emango entzaioa, baina alaxe izan da. Ezkerre galetik, partidako lehen izegua, Igor Genua gerasoko ostika da txoa, eman du jo eta ezkerre banderitxoan, han irudiak errepikatzen ea ikusten dugun, ezker banderatxoaren pare-parean egin duen segua Hernanik gaurko lehena 5. minutuan hain justu ere. Hortaz, gauzak derbian Hernaniren alde jarri dira, lehenengo momentua mintzat. Ez dakit zeinek egin duen segua, ikusiko dugu berriro alba dugu errepikatuta irudietan. Bitartean, ezker-ezkerre galean, 22 metroko lerroan, Anatzedo segi prest da gauzatzeko, agetaratzeko, hain zuzen ere. Eta ikus dezagon, Urruti Xamar, ez. Beraz, momentuz, 5. minutua bete denean, Hernani aitzinetik, 5 eta huts, ezkerre galetik egindako enseguan. Egia esan, ez dugu aipatu baina zelaia jokatzeko bikain dago. Berdegunea ikasik osoa berdea da. Ez dago oraindik oso lehor naiz eta eguzkitsu dagoen eguraldia. Eguraldi eguzkitsua eta esango nuke errukbien aritzeko beroa ere bai, hortxe egongo direlako. 15-18 gradu. Gu 15ekin hobeto, baina aitzakiarik ez dago errukbian eta oro bat kirolean aritzeko ez dago inolako arazori. Zelain dihardute jokalariek, eskasa alboko sakea, Gernikaren alde, eta lerrokatuta 6 jokalari talde bakoitzak. 6 talde lerrokatu ditu talde bakoitzak, eta Gernikak atera duenez, berak eraman du alboko sakea, Ignacio Forjamek atera du, eta orain eskura jokatzen ari dira, Hernaniren zelaian 10 metrora, eta orain eskura jokatu du, ireki du baloia Iker Olaetak, eta orain aurrelarien arteko burruka irekia, eta eskuinera berriro zabaldu du Olaetak, han eskuin egalean, han esaten dugu, Urume Ibaiaren ertzean dagoelako alboko marra, aitzina aurreratua izan da Gernikak, aurreratua egin du Gernikak, eta balia zezaken Hernanik, kontraeraso antolatzeko, baina ez dio denborarik eman, abantaila lege hori erabat gauzatzeko. Ondorioz, esan ez dugun arren, gaur ere, Fernando Raposo da epaile eta berak agindu du uztartzea geldoa. Eta lehen ezpadugu aipatu ere, Hernaniko ordezkoen eserlekuan daudenak, hau etxe dira, Ugaitz Otaño, Eneko Noriega, Lander Meaza, Mikel Imaz, Ander Gutierrez, Jonander Puertas, Iraitz Garmendia eta Pelaz David. Hauek, jondan egunean ere, talderen deialdian izan ziren, eta beraz, errepikatu egin dute Hernaniarrek, Herrik Polidorik, Jon Iraolak eta Jon Insaustintxe eta entrenatzaileek errepikatu egin dute 15-koa. Postuak iaia esan genezake berdintxoa dira, postu berak, eta aldaketa handirik ez. 15-koari daukenez, nolabait finkatu dute 15-koa, eta hor diardu partidak, hasi zenetik 6. minutua bete da, Hernanik atera du uztartzea, baina ez dute baloia behar bezain ongi kontrolatu, orain baloia jaso ireki antolatu, baina beti ere 22 metroko lerroan eta baloia zaskatzeagatik, zigolko Hernanik kontra, erasoan dira Gernikarrak, hain zuzen ere Maria Silbak jaso du baloia ireki eragin du, eta orain aurrelarien laguntza jaso direki horretan, antolatu ingo dute, eta bai esartuko dira aurrelariak, lehen talkan bintzat, bigarren fasean, eta jarraitzen dute aurrelariek, prest dira, beste hor zegoen prest Mateo Bast Argentinarra, 8 zenbakia, baina ez du sartu beharrik izan, besteak hor zeudelako, eskuinera zabaldu dute, eta ostikadatxoa Jorge Dominguezek, eta ozta ez du Gernikak eginen segua. Jorge Dominguez
aukera aparte izan duen zego egiteko baino ez. Eta orain Erranik aterako du, 20 metroko lerrotik, Oier Garmendiak pausatu du eskuan du baloia, zankoz jotzeko, ostikatzeko. Esan dugu, Gernikarrek, antza, itxura denez, aurrean tinko jarduteko asma dute. Ikusi duzue errepikapenean Jorge Dominguez ostikadatxoa. Eta iritsi dira Gernikarraken segurera, baina ez dute gauzatu, beraz, orain Errani erasoan, baloia berreskuratu dutelako, Igor Genua baloiarekin, metro batzuk egin, eta aurrelarien joko izango da, baina ez azkarri ireki du Igor Genuak ezkerrera, Anar Zelosegik, Igor Etxeberriak ezkerreraino eraman dute baloia, alboko marraraino, eta han baloiari tinko eutxi dio oker espanago Mikel Bidegarai Lapurtarrak, eta ikus dezagun zer hitz egiten duten Raposo epaileak. Ez, zigor kolpea, beste eraginik gabe. Eta, esan dezagun, alboko marra zainak, alde batetik Igotze Kallastegi dela, eta bestaldetik Guillermo Pardo. Zangoka da luzea, Genuak manduena, eta 22 Gernikaren zego lerrutik 20 metroko marraraino jaurti du baloia, eta orain eskasa gainera, Hernanikoen alde. Zale asko ere ez da, baina nik uste dut sarrera politia duela gaur Landaretoki lehen zelai honek, eta eskaz ateratzeko pres, Einar Arratibel, eta bikain aurrealdea jasotako, Uztartzelaxo Erranik egin ondoren, berriro aurrelari Jon Intxetak baloia jaso du, irekia eragin, ea Igor Genu agintzen bere aurrelari kidei, eta orain Beñat Iradi baloia jaso du, baina ongi blokatu dute Gernikarrek, eta lana egiten Igor Genua, Anar Zelosegi, Matin Collado, Etxeberriaren laguntza ireki horretan, eta berriro ezkerretara Igor Genua, sarrera egin nahi zuen Kaieak, baina aitzina joan zio aurreratu izan da, baina jokatzen utzi du epaileak, Gernikarrak defentsatik irten nahian, ireki antolatu dute, badakizue aurrelari indartsua direla, astunak, kilo askokoak, eta orain Armailaren aldeko alboko marratik jokatzen Gernikarrak, eta baloia ez du askatu, eta ondorioz Joaquin Palizari auker espanago zigor kolpea adierazi dio. Igor Genua baloiarekin, eskasera alboko sakera, alboko marrara botako du, hautziko du, eta han 5 metrora alboko sake Hernaniren alde. Alboko sake Hernaniren alde oso aukera politia da, han gauzak sortzeko, edo hilaratzearen aitzinean, erdialdean bukaeran, jokaldi antolatu bat egiteko ere, edozein jokaldi egin dezake Hernanik, Einar Arratibel, baloiaren jabe alboko sakea, ateratzeko pres, 5 jokalari hilaratzean, kanpoan geratu da Kaier, eta atzean bikain jaso du Jokin Esnalde baloia, ireki antolatu, prest erasoan jarduteko Hernani, eta zigor kolpea, ez dakigu zergatik. Nonbait arauzko distantzia ez errespetatzegatik, zigor kolpea Gernikaren kontra aukera aparta daukate Hernaniarrek, agetara jaurtitzeko. Ea hori egiten duen. Eta Laster esango dizuegu, aipatuko dizuegu, 18. jardunaldiko sailkapena zein den, baina errepikatuko dizuet, gaur dakusagun partida hau, ikusten ari garen partida hau, bere garaian atzeratutakoa dela, lehen aipatu dizuet, partida jokatzeko zela urtarrilaren 22an,
14. jardinaldeko partida zen, edo 14. jardinaldi zegokien partida zen, baina Woldengatik landare gainezka zen eta atzeratu egin zen. Joanekoan oso partida estua izan zen, markagailu estua, irailaren 2an jokatu zuten, 2006ko irailaren 2an, Urbieta zelaian, eta han partida hartan Gernika nagusitu zen, Bizkaia Gernika 14 eta 11, beraz, defentsako puntua eskuratu zuen Hernanik, baina ezin izan zuen partida irabazi. Itxuran arabera, Gernikako jokalari bat egutzi egin beharko du zelaia, momentuz behintzat, gero jakingo dugu zein den, eta lehen aldaketa egin behar izan dute Bizkaia Gernikarrek hitz batean esan da. Eta antolatutok eskasera botatzera baki dugu genuak, eskuetan baloia, eta hantxe berriro Bizkaia Gernikaren intzegu marratik 5 metrora. Gu gaur goizean, zelaira jetxi aurretik, Zintzarri tabernatik pasagea, eta aukera izan dugu, goizeko lehen pintxoa eta jateko, gogoratu. Erasoan orain baloia jaso dute eskasean, alboko sakean ondo, eta entsaioa izan diteke ez ba. Ailegatu da entsegu lerroraino, baina ez du epaileak ontzat eman Einar Arratibelek egindako ustezko entsegua, baina besterik ez bada ere, uztartzea Hernanien alde izango da. Eta beste jokalari bat, Gernika jokalari batean minduta dago lurrean, ez. Altxatu da, eta uztartzea Hernaniren alde, ensegulerretik 5 metrora, Armailaren aldetik 10 metrora. Beraz, Igor Genoak sarbidean jarriko du baloia, erraz irabazi dut Hernaniaren, Mikel Perezek pase politia egin dio, Anartzelosegi, Matin Collado, Iñaki Leonet sartu da barneratu erdialdetik, ezkerrera berriro baloia, Anartzelosegi jaso du, ensegulerrotik oso hurbil dira Hernania bigarren entsego egin ahal izateko, irekia berriro ezkerrera Igor Genuak, eta antxe zeguten Hernaniko bi jokalari ezkerregalean, errekaldetik, baina momentuz Bizkaia Gernika tinkoari da defenditzen. Hala ere, 5. fasean, Jon Insauste intxetak ireki eragin du, hagen aurrez aurre, eta berriro Igor Genua baloia hartu du, saiatu da bera jokatzen, baina ongi blokatu dute, orain ezkerrera, ez? 2 metrora geratu da Hernani zeudik, Horretxe berria, eta Taiet ez da ailegatu ensego lerrura, irekia Hernanien alde, eta zigoko Hernaniren alde. Taiet ez da ailegatu ensego lerruraino, tinko sartu den arren. Eta plakatua ez askatzeagatik bere garaian, zigokolpea Bizkaia Gernikaren kontra. Sarrera bortitza egin du Taiet, Hernaniko jokalariak, bigarren lerrokoak, baina ez du lortu goraino heltzea, eta orain albora jaurti du Igor Genuak, eta ondorioz alboko sakea, eskasa, Bizkaia Gernikaren insego lerrotik 5 metrora. Gogoratu lehen esan dizuet, gaur bozka eman, Hernanitik hilo gora, landaretik alegia, eta Zintzarri tabernan mokaua, freskagarria, bermuta, biterra, ardoa, denetatik daukate Zintzarri tabernan, eta baita bazkaltzeko aukera ere, eta arratsaldean, merienda. Luze, jaurti du Einar Arratibel baloia, hasiera baten ez dute jaso, Jon Otxotorrena bai, baina epaileak aurreratua adierazi du beraz uztartzea Bizkaia Gernikaren alde. Esan dut emango genizuela sailkapenaren berri, joan den asteburuan eman bagenuen ere, ze gaurkoak eragina izan dezake, biztan da, sailkapenan beraz, laizter emango diogu gainbegiratua sailkapenari, baina orain ikus dezagon Olaetak sartu du pasabidean baloia, hasiera baten ez dute irabazi Gernikarrek, baina zigorkolpea adierazi die Hernaniren kontra. Eta bistako da, albora botako du baloia, ez dakit
Ola eta bera izango den, edo Dominguez. Ola eta bera, eta Errekara baloia. Ba, bai. Hain zuzen ere, gezurra badiru die, Landaretokik badu sare handi bat, Errekara doazen baloiak ara eror ez daitezen, baina justo zelai erdiaren parean sarea utxita dago, oraindik ez dute konpondu. Hori, beraz, arlo ezezkorra, arlo negatiboa, oraindik edukitzea sarea konpondu gabe. Izan ere, partida bakoitzean, bizpahiru lau baloi Errekara doaz, eta gaur egun Erreka goitik dator, alegia goixamarrean da, eta baloiak beherantz doa. Lehenkoan batek esan zidan, kursalen jartzen baiz txalupa batekin, baloia jasoko dituk, edo jasoko ditun, baina kontua da, baloi ugari erortzen ari dela Errekara, Hernani aurrekontua zabala izan beharko du, galdutako baloi guzti horiei aurre egiteko, Bizkaia Gernikak eraso egin du, Igor Genuak bera bakarrik atera du alboko sakea, Goitikako baloia bai, eta orain bikain jaso dute Bizkaia Gernika atzeko jokalek gibeleko Aitzol Martitegi veteranoak, Aitzol Martitegi beti da Gernikan, bikain ari den jokalaria. 10 metrora, Hernaniko zelaian, 10 metroko lerroan, 12 esango nukenik, han ireki antolatuta zuten bi taldeek, eta Gernikak jarraitzen du baloiaren jabe izaten. Ola eta ezkerraldera, Armaila aldera baloia jaso du, paseak ari dira, paseak egiten, eta Pislerre baloia jaso du, ongi blokatu du hasiera bat Oier Garmendia, Guztatze irekia, hor laguntzen bat etorri da Pisler bera, eta orain aurrelarien jokoa Mateo Bast kapitaina berak, jaso du baloia, irekia antolatu du, Dominguezek eskuinera zabaldu, baina hasiera batean defensari Errani egiten, Zigolko Erraniren kontra, eta hor pesatzen dut, jokoz kanpoko adierazi du gaurko partida epaitzen ari den Fernando Raposok, eta pensatzen dut aukera polita duela Bizkaia Gernikak, baloia agetaratzeko, baloia agetara jautitzeko bederen, eta ez saiatu da edo albora bote dute eskasera. Bizkaia Gernikakoek han antolatu nahi dute erasoko jokoa, albokoa irabaziz, eta ikus dezagun baloia Ignacio Zorramek jarriko du jokoan, ensego lerrotik 10 metrora, hor nonbait, Bizkaia Gernikaren alde jakina, lerro hilaratze oso antolatu dute, eta orain duz eskura jokatu nahian, Hernani defensan, eta ensego lerroan hortxe 2 metrora diar dute, Bizkaitarrek, Gernikarrek, jokoa oso urruti geratzen zaigu hemendik, Urume ibaiaren aldean ari direlako jokatzen, alboko marratik 15 metrora, ensego lerroan gainean iaia, Gernikarrak, eta orain sarrera tartea bilatu nahi zuen Gernika jokaldi horretan, luze pasea eta hemen ensaioa egin du Joaquin Palizak. Joaquin Palizak ensego egin du, bi jokalari geratu dira, Gernikako bi jokalari bakarrik, eta Joaquin Palizek ez du zalantzarik izan, berak egin baitu ensegua, partidako 20. minutuan berdindu du Palizak, markagailua. Lehen Hernanik ezkerregaletik egin balin badu, orain Gernika Bizkaia Gernika ere ezkerregaletik egin du ensegua. Palizak egin zuzen ere, beraz, 5 markagailuan lehen zatiko 20. minutua bete denean. Ez dirudi gaur alde handirik izango den partida honetan, Hernani hasi da pikin bate jokoaren aginpidea izaten, ensego lortu du, jokaldi pare bat ere arriskutsu, Einar Arratibelek ere ensego egin du, baina ez dio baiezko eman epaileak, eta orain Bizkaia Gernika gora egin du. Azken minutu hauetan eta orain aukera daukate, egindako ensegua agetaratzeko, gauzatzeko, baloia pausatuta lurrean, eta zangoz joko du. Bi erdiak ez du lortu, Federico Martín Fisler argentinarrak ez du gauzatu ensegua.
hiru argentinar ditu 15-koan, Bizkaia Gernikak, Mateo Bas kapitaina, Marias Silva eta Federic erdiak, gero peruar bat ere badauka, eta marokar bat ere bai, Saeb Abdelafat. 22 metroko lerrotik Bizkairu metrora, Ainar Arratibelek jarriko du jokoan Hernaniren aldeko alboko sakea, eskasa. Launa jokalari ari dira edo daude hilaran, eta Igor Genua prest dago, agintzeko. Ongi jaso Mikel Perezek, Igor Genuak ezkerrera, Anar Zelosigi, Matin Kolladok, 5-6-7 metro tartea egin dute, baina baloia kontrolatu gabe hasiera batean. Ostikoz jaute Gerniker, Goie Garmendia jaso dugu 10 metroko lerroan, eta ongi defenditu du baloia, zutik geratu da hasiera batean. Orain, Kepa Mijangos, Kepak jaso du baloia, irekia, Igor Genuak ezkerrera, han Beñat Iradik, eta ezkerrean Mikel Bidegarai jaso du, ireki antolatu, Igor Genuak eskuinera, aurrelarien arteko jokua, zelai erdi-erdian, markagailuaren parean, baina lapurtu egin diete baloia bizkaitarrek, Gernikarra baloiaren jabe, orain Mateo Bast, okerrezpa gaude, baloia ireki duna, 3-2 kontra dia, erasoan, aurrera pasea, aitzin pasea, ongi ikusi du epaileak, izan ere, Federico Martín Pizlerrek jaso duen baloia, aurreratua izan da, aitzin pasea egin du Bizkaia Gernika. Hauxe duzu sailkapena, lehenbizi aipatuko ditugu, non dauden Gernika Bizkaia 8. postuan, partida bat gutxiagorekin, gaur jokatzen ari dena, hain zuen ere 33 punturekin, eta Hernanik Urrubi elkartea 10. postuan da, partida gutxiago jokatuta, 20 punturekin. Gernikak, puntu parea bat edo lortu behar lituzke, erabat lasai geratzeko eta ez jaisteko, edo ez behintzat jaisteko postuetan sartzeko. Hernani berriz, garaipena lortu ezkero aurrera pauso ikaragarria egingo luke. Igor Genua sartu du pasabidean, jaso berriro bera, Ganartzelosegi, Igor Etxeberria jaso du baloia, 10 metroko lerroan, Oier Garmendia tartean sartu nahi zuen, baina baloia galdu dute Hernaniarrek, edo hobeto zenik, Bizkaitarrek lapurtu diete, irekia, eta ezkerrera zabalduz, pase arriskutsua izan da, eta azkenean uztartzea agindu du Raposo epaileak. Aitzin pasea Hernanik egin duena, aurreratua. Eta lehen aipatu dut, sailkapenari dagokionez, 18. jardunaldiko partida. 8. Bizkaia Gernika, 9. beste talde Bizkaitarra, baina 23 punturekin, 10 puntura dauka Bizkaia Gernika Getxo Artea, eta Getxo Arteak ere, zailtasunak izan ditzake mailari eusteko, edo bintzat, azken postuetan sartuta da. Ditzatekelako arriskutako postuetatik eta Hernani galdu ezkero, hortxe jarraitu beharko luke, gero aipatuko dugun partidetan ahaleginak egiten Bizkaia Gernikari, zigorkolpea adierazi dio, ez askatzeagatik baloia, edo gutxini plakatua zenak ez askatzeagatik. Hernaniren zelaiaren 22 metroko lerroan, errekaldetik Urumea, errekaldetik gaur ura gozo ari da jaisten. Hone David Pelaz, orain dela gutxi sartu da David Pelaz, balioari ongi utzi dio, eta zigorkolpea Bizkaia Gernikaren kontra hain zuzen ere, Mateo Basti adierazi diona. Nonbait, bere keinuari begiratuta, Raposoaren keinuari begiratuta, kontrarioa plakatu ez askatzeagatik. Igor Genua baloiarekin, alboko sake oso polita Hernaniren alde, ezego lerrotik, 10 metrora. David Pelaz esan dugu atera dela, zelairatu dela, okerrezpanago Jokin Isnalen ordez, hori da, David Pelazek, eta pixkanak ari da David Pelaz ere, bere leku hartzen 15-koetan, orain arte bigarren taldearekin jokatu izan ditu partida bat edo bi, eta orain pixkanaka, talde nagusian beharrezkoa da David Pelazen nola esango genuke, odol bero hori, nahiz eta Jokin Esnalek ere
Eta horrein barneratzea, Matin Collado barneratu da, tarteratu da, baina eta heldu da, Tartekatzea aparta egin du Matin Collado, ni Matin Collado emango diote inserua, berak egin duelako, tartekatzea Igorgenuak ezkerrera pasa ondoren, eta irudirik ezpaduko ere, uste dut, guk kontatutakoa izan dela gertatu dena. Erasoan jardun du Hernanik, hurbil, ensegolortik hurbil, Igorgenuak fase aparta eta Matin Collado antolatuko jokaldian tartea aurkitu du, eta taldekin laguntzarekin, Hernaniren bigarren ensegua. Ea ba, lau lortzeko aukeran dagoen Hernani, eta Bizkaia Gernika ere egon daiteke, lau ensegu egin ezkero. Beraz, partida polita, tensioko partida, parekatua momentuz, baina esan genezake Hernanik errentagarritasun hobea lortu dituela erasoko jokaldiak egin ostean. Eta orain, Anar Zelosegik gauzatu du 12 eta huts 32 garren minutuan. 12 eta huts, zior transformaketa. Anar Zelosegik jalea, orain bai, pixkanaka gehiago bete da zelaia, sarrera bikaina aparta du landare toki lehen zelaiak, eguzkia goian dugu, biziki jotzen, jokalariak berotzen, eta Gernikarrek jarri dute jokoan baloia, Hernanik jaso du baloia ireki antolatu, Igorgenuak ezkerrera, baloia ez du kontrolatu hasiera batean Matin Collado, baina badoa, 3 metro egin ditu ireki antolatu, eta ireki horretan, baloia jaso du Igorgenuak ezkerrera laguntza duan ireki antolatzeko, Bizpairu hirugarren fasean, irekia hor ikusten dut defentsa lerroa osatzen Katoa, Tuitonga, hau ez dakiten ongo den, baina abizen horrekin, seguraski Tonga, Samoa, hor inguruko izango da. Ez dugu Gernikaren gizataldean ikusi, eta orain Gernikako aurrelariek biziki indartsu sartzen, Olaitak baloia ezkerrera, orain Matias Lópezek baloia jaso du, baina plakatua izan ondoren, ez du adirazi epaileak zigorkolpea beraz, legezko jokaldia da, Olaita baloiaren jabe, eta orain Aitzol Martitegi hasiera batean ireki antolatu du, sarrera bortitza egin ondoren, eta berriro aurrelariekin, hasiera batean Katoa Tuitonga, baloiaren jabe eskuinera zabaldu du joko zabaltzailea Jorge Dominguezek eskuinera luze, han okerrezpanago Aitzol Martitegi hartu du baloia markagailuaren parean, Bizkaia Gernika erasoan, eta albora atera dute Hernaniarrek jokalari 10 metrora, Hernaniko zelaiaren 10 metrora adierazi du Raposo epailea, Fernando Raposo epaileak, alboko sakea eskasa, Hernanik aterako duena, biztan da, eta 5 minutu geratzen dira lehen zatia amaitzeko markagailuan, 12 eta 5 Bizkaitar eta Gipuzkoaren arteko derbian, 12 eta 5 Hernani Rugby elkartearen alde. Einar Arratibele jarri du baloia jokoan, okerez banago Mikel Perez jaso du erdian, hilaratze erdian, eta Uztarzelaxa osatu ondoren, metro batzuk irabazi, irekia, Igorgenuak erasoko zangoja da, bikain jaso du eskuin hegalak, Joaquin Paliza okerez banago, eta berriro zigorkolpea Bizkaia Gernikaren kontra, adierazi du epaileak, azkar jokatu nahi zuen Hernani, bizi nahi du Hernani jokatu, badaki Gernika jokalari sendoak, pisutsuak dituela aurrean, eta horien mugiarazi behar dituela, Hernaniren jokoa ahalik eta bizien jokatzea da, baina aitzinean aurrean lortu behar da lehenengo baloia. Ostikatzera doa, Igorgenoa, urrun jaurtiko du gero eskasean aukera politia izateko, hori da, 5 metrora, Ensego lerrotik, 7 metrora, Hernanik Einar Arratibeleko berstan gaude, jarriko du jokoan
ea zenbat jartzen duen talde bakoitzak ilaratze horretan, hain zuzen ere, Lizarra kanpin pankartatik 20 metrora, Lizarra kanpina badakizue, Euskaldun ugari biltzen gara han, pare bat egun, asteburua edo jorra pasatzera, eta han dakazue Lizarra kanpina, ondo, baliatu, aprobetxatu nahi duzuen bezala. Dendakin, karabanakin, eta Hernanik atera duen albokosak hori, atzealdean, jaso du Mikel Perez baloia, bikain, orain ireki antolatu du Hernanik, Igor Genua agintzen jokalariei, batzuetan tinko agindu behar zaie, jokalariei, ez dakitelako non dauden, eta orain, baloia atera nahian, zartze irekitik, Igor Genua agintzen, baina Bizkaia Gernika defentsa zorrotzari da egiten. Ea, nik uste dute tartea bilatu nahiko dituzela, edo Anartzekin, edo Matxin Igorrekin, baina ez, ezkerretik honda Igorre, ezkerretik honda Igor Genua, Azkarra, jokalari, Azkarra, bai, buruz, bai, zangoz, eta bai, fizikoki ere, jokalari Azkarra biztan da, Igor Genuak egin du, 38. minutuan, Hernaniren 3. ensegua, gaur laugarrenare lortuko duela uste dugu, horrekin erasoko puntu gehigarri ere, eskuratuko dute Hernaniren bikain etorriko zaizkionak, aurrera begira, Igor Genuak enseiu dotorea, ezkerregaletik berriro, ezkerregalean errekak nonbait freskotasuna ematen di Hernaniarrei, errekaren ura freskotasuna, eta handik egin dituzte bien zeru gaur. 3. Igor Genua ezkerretik, barneratuta ezkerretik egalera joan da. 3. insegua launo. Eta orain seiatuko da. Agetaratzen, beste 2 puntu lortzeko Anartzelo segi, urrun dauka. Urrun zeukan eta lortu du! Anartzelo segi, 19 eta 5 markagailu datu du. Anartzelo segi, askotan esaten dizuegu, txikitatik Hernanin ezitako jokalaria, azitako ere bai, maila guztiatetik pasada eta azkenean ohorezko mailan bere postua bereganatu du, bere postu titularra esango genuke, eta enseiu edo transformaketa aparta egin du. Ezkerraldetik, Bizkaia Gernika erasoan, Hernaniren 20 metroko lerroraino heldu dira, eta orain ezkerretara zabaldu dute, aurlarekin jokatuz, fase hori etzen oso garbie, baina jatoatu igongak jaso duena, orain Olaetak eskuinera, Matias Lopezek jaso eta ireki antolatzen ari dira bizkaitarrak, 20 metroko lerroan, parean mintzatik Olaetak, eta orain eskuinera zabaldu dute, Dominguezek, Luze, eta naiz eta Hernanik defentsa zorrotza egin, azkenean, segu lerrotik 10 metrora dira bizkaitarrak, berriro Ikerrola eta jasoko du baloia, baina gainean ditu Hernaniarrak, hagen pare-parean kasik esango genuke, eta epailea zara dirazi du, aitzin pasea, aurreratua, Gernikak egin duena, adirazi du Fernando Raposo epailea beraz, Hernaniarren aldeko uztartzea izango da hagen pare-parean, baina gu konturatu gabe, adirazi du, Raposo epailea, Fernando Raposo, lehen zatiaren amaiera, ezustean, harrapatu gaitu, baina horrela izan da. Lehen zati amaitu da, 19 aurretik, hori dena bihar edo ez irakurtzeko aukera izango duzue, bai berria egunkarian, emaitza bintzat, astelehen ez da berria egunkaria izaten, baina asteartean emaitza jasoko dituzue, euskeraz diharduen Euskal Herriko egunkari bakarra, agenda, kirola, Euskal Herria, nazioartea, elkarrizketak iritzi emateak, denak irakurri ahal izango dituzue berria egunkarian, asteartean. Eta baita gaurko emaitza eta kronika ere, El Diario Vasco, Gipuzkoako egunkariak, eskainiko duena biak. Landaren gaude esaten ari nintzen bezala, berriro, bigarren zati astear da, Anartzelosi baloia eskuetan duela, Anartzelosegi hori da auzoan bizian jokalari gaztea, 19 urteko
ja, jokalari egina esango genuke, gaztea izan arren, eta prest baloia ateratzeko, baina Fernando Roposo oraintxe zelairatu da, Igoz Gallastegi eta Sten Marrazainarekin, bigarren zatiari ekiteko. Lehen zatien bezain ongi balin badua Erraniarrentzat, bikain Gernikak buru altxatu beharko du, eta puntu batzuk eskuratzeko gehiago egin beharko du, edo gutxinik, emaitzari buelta eman. Anartzelosi goitikako baloia erraxa, Errani jasotzeko, taiete hasiera batean, atzera hori zaie, eta orain erasoan ireki antolatu du Kepa Mijangosek, Anartzelosi eskuinera, Matin Collado tarteak bilatu eta metro batzuk irabazi ditu, eskura baloia jokatuz, eta orain Igor Genua gainean zen, eta baloia eskuinera bidali du, baina hor ziar duten bizkaitarrek tartean, hala ere, baloiakin jarraitzen du Igor Etxeberria baloiarekin, irekia Jon Intxausti, intxetak ireki eragingo du, eta jarraitzen dute hartu eta sartu, jaso eta sartu baloiarekin, lau bosgarren fasean, Igor Genuak ezkerrera, Igoier Garmendia tartekatu da, bera darama baloia, zutik eutxi die baloiari, ireki antolatu, abantaila leke hasiera batean, baina gero ez, eta zergatik blokatze hori ez delako oso legezkoa izan, Gernikarrek egin diotena, Gernikar jokalariak, ez dut ikusi zen izan den, Oier Garmendia blokatu du, ez legetik, alegia sorbalda eta buruaren tarte horretan, eta hori ez legezkoa da. Nola baita, arriskutsua esango genuke, Igor Genuak agetara botako duela ez dugu inolako zalantzarik. Ba ez, usteak erdia ustel, Igor Genuak albora botako du, eskaseran bilatu nahian, laugarren segua, ez baita aukerak txarra, Gernikaren ensegu lerrotik 10 metrora, eta laugarren enseguaren bila Hernani lehen zaten 3 egin ditu, esan dizut ezkerretik lehen ensegua, eta gero Matin Colladok eta Igor Genuak errekaldetik, ezkerretik, biak, eta orain Einar Arratibela ongi atera du baloia, Beñat iradik ez du jaso, baina bai Igor Genuak, ireki orain uzartzerdia jarri beharko dute Erraniarrek, Igor lurrean delako, aurrelarien talkak, metroak irabazi, 7 metrora dira Erraniarrak, aurrelarekin jokatu zorantxe hartu dute Keparen laguntza, eta baita intxetaren laguntza ere, Jon Intxausti, eta Igor Genua ari da agintzen, baloia jaso lurretik, jaso eta sartu jokaldi horretan, Jon Intxausti intxeta ezkerretik, ezkerre galean jaia, 5 metrora, segulerrutik berriz 7 metrora, hor nonbait, Igor Genua agintzen, ireki horretan, eta eskuinera zabalduko du, aurrelariekin, Einar Arratibelek laguntza eharra emanez, irekia, eta 2 metrora dira ensaulerrotik, 2-3 metrora jarraitzen du Hernanik aurrelariekin talka egiten, metroak irabazi nahian, ja ez dakit 7-8 fasea da, jaso eta sartu, eta berriro kanpora atera dira Mikel Perez, eta baita Einar Arratibel ere, eta Beñat iradi ere hortxe kanpoan, baloiarekin sartu tinko, gero eta hurbilagoan Saul horretik Hernani laugarren sego egiteko moduan dira, eta zigor kolpea zergatik, abai, Hernaniren alde, adierazitu Fernando Raposo epaileak Hernanien aldeko zigor kolpea, eta gainera, okerespanego txartel horia ateratzeko poltsikoan sartu du eskua, eta azalpenak ematen zaizkio Gernikarrei, eta zer dugu, ez du txartel hori erakutsi, baina Igor Genuak baloia lurrean pausatu du, eta segurazki albora botatzeko, eta handik eskasa irabazi eta saiatzeko laugarren segua egiten, bigarren zati hasi zenetik, laugarren minutua bete da, eta buru belarri Hernani laugarren segua lortzeko ahaleginean, baina bigarren zati osoa geratzen zaio, ez bakarrik laugarren segua lortu, irabazi egin beharko luke, pixka bat urruntzeko azken postuetatik, eta Bizkaia Gernikak irabazi egin beharko luke, ja erabat lasai geratzeko luze, hilaratzean, eta baloia atzealdean oso ondo jaso du Hernanik,
ireki antolatu Igor Genoa baloiarekin, luze Anartzelosegi, barneratu da Igor Etxeberria, ensegulu errotik metro batera Hernani hagen parean, eta ez dakit, bendik ez dugu ikusten, baina baloiaren jabe da Igor Genoak ezkerrera, eta Jon Otxotorenak, ensegua! Jon Otxotorenak, ensegua, agaen, azpi-azpian, erdi-erdian, Jon Otxotorenak, Hernaniren laugarren ensegua. Lehen zatiko, bigarren zatiko 5. minutuan, lehen zatian bezalaxe, 5. minutuan egin dute Hernaniarrek ensegua. Bigarren zatiko 5. minutuan beraz, 24 eta 5 aurretik Hernani Jon Otxotorenaren enseguari esker. Ezkerre galean, eskase irabazit, aurrelarien jokaldian, faseak antolatu, eta orain prest hagen aurrez aurre, hagen azpian egin baitu ensegua Jon Otxotorenak Anartzelosegik, beraz, 26 eta 5. Kostako zaie pixkat gaur nire ustez Bizkaia Gernikari kostako zaie partida irautzea, baina gauzak ez dira oraindik erabaki, 26 eta 5 baldin badira Hernaniarrek aurretik. Eta oraintxe jarri du jokoan Bizkaia Gernika baloi hori aitzin pase aurrera jontze Igor Genuari. Ostikatzea Jorge Dominguezek egin du, baloia galdu dute Hernaniarrek, orain biziki tinko sartu da bigarren lehen zatian zeleiratu den Gotzon Gerrika beitia. Baina ezkerretan diar dute Bizkaiko jokalariek egalean, ezker egalean, 22 metroraino iritsi dira, eskura jokatuz, irekiera antolatu dute, eta orain eskuinera lehen talka, tartea bilatu nahian, Bizkaia Gernikakoak, bitartean esango dizuet, jarraitzen dugula irudiek eskaintzeko arazoekin, eta orain ez dute elkar ongi konpondu, edo ez dira ongi konpondu, Bizkaia Gernikako alde batetik. Marias Silva, eta okerrezpanago, lehen erdia, edo bigarren erdia Federico Martín Pisler, argentinarra, eta horri esker Hernani jarriko du jokoan. Uztartzea, Mikel Bidegaraik zelaia utziko du orain, Lapurtarrak, eta baita Einar Arratibelek ere, Einar Arratibelen ordez Zugaitz Otaño, zelairatu da, eta Mikel Bidegarairen ordez iraitz transformazioa lortu dute, eta ondorioz Gernikarra pixkanaka hurbiltzen markagailuan. Gernikak bigarren ensegua egin du, eta hauen asmoa ere segurazki 4 ensegu egitea izango da. 9. minutuan egin dute Gernikarrek ensegua. 26 eta 12. Hogeita 6 eta 12, partida ez dago erabakita, inolako dudarik gabe, baina momentuz Hernanik 4. ensegua lortu du eta puntu bat behinepein eramango du. Eta Gernikak 2 egin ditu dagoeneko, eta beste 2 egin ezkero puntu bat eramango luke, eta hori ere Gernikarrentzat garrantzitsua izango litzateke. Orain baloia jokoan jarri du Hernanik, eta jarraitzen du baloiaren jabe izaten, eskuin hegaletik, erreka aldetik, han aritu dira Jon Otxotorrena ere azken momentua, baina paseak ez da oso egokia izan, edo behintzat ez du jasotzerik izan Iñaki Laronetek eskuin hegalean, eta ondorioz aurrera pasea egin du Hernanik, Bizkaia Gernikaren alde izango da, uztartze bildua hor nunbait. Eskuin hegalean beti ere, han dakusagu, sarean pakarta jarrita, alde batetik kirol ekipajea Hernaniren kirol ekipajea da Biator, laguntzaile,
eta gero, ni behintzat joango nintzateke Txintxoa hotelera, han gaua pasa edo asteburua pasa, Txintxoa hotelak ematen baitizu aukera hori, baita aste oso pasatzeko ere. Hernani jarraitzen du baloiaren jabe, Gernikaren 22 metroko lerrotik 2 metrora, Igor Geno baloiaren jabe egin nahian, eta zigor kolpea Hernaniren alde. Zalea ere pozik da, dagoeneko, eta ezpa ere jarraitzen du animatzen. Iñaki Launetzet 5 etorri da eskuine galetik, irekia antolatu nahian, zigor kolpea plakatzaileak ezaskatzegatik plakatua. Eta Hernanik ezpa ere puntuak ziurtatu nahi ditu, izan ere, agetara jaurtiko du Anar Zelosegik, aukera polita du, zigor kolpea agetaratzeko eta gauzatzeko. Momentuz, esan bezala, lehen bigarren zatiko 12. Minutua bete denean, aukera berri bat dauka Anar Zelosegik, Hernaniarrak baloia agetaratzeko, eta beste 3 puntu batzeko orain arte dituzten 26 puntuei gehitzeko. Pres baloia lurrean duela, jaurtitzaile aparailuaren gainean, aparailua edo, kailua esango genuke, eta orain zangoz jodu eta baita erdi-erditik sartu ere Anar Elosegik. 29 eta 12. Minutuan, bigarren zatiko 12. minutuan, biztan da. 29 eta 12. markagailua. Gernikak erantzun du lehen seguarekin, baina puntuak batzeko aukera ere bada, zangoko jokoarekin agetara jaurtiz. Orain Gernikak bereganatu du baloia, esan dezadan lehenbizi Maria Silbak egin duela Gernikaren segua. Eta orain Gernika erasoan zihar duela, lortu du zigor kolpea, eta baloia eskuetan du Jorge Dominguezek, ea zer pensatu duen, egitea segurazki albora botatzeko aukera dauka. Igor Etxeberreri uste dute adierazi diola zigor kolpea Fernando Raposo epaileak, eta albora botako du Jorge Dominguezek. Hain justu, Hernaniren segulerrutik, 10 metro, 12 metro inguruan, hantxe jaso du banderatxoa Igotz Gailastegi Marrazainak. Adarra lantegia ere, hemendik hurbil da, landaretoki zelaitik oso hurbil, eta adarrak hornigarri industrialak eskaintzen ditu, saltzen ditu, eta askota joten gara materiala erostea, eta baita aukera izan edozein gailu, edozein tresna industrial erosial izateko, eta bide batez Hernani Rubi Klub elkartearen laguntzailea da. Orain baloia bereganatu dute Bizkaia Gernikarrek, Bizkaia Gernika taldekoek, eta baita erasoan ere, hauek ere 4. ensaio lortu nahi dute, 3. bila diadute tinko, eta orain olaetak eskuinera zaudu, Dominguezek jaso, tartekatu nahi zuen lehen erdiak, Maria Silbak lortu du, hasiera batean baloia ustea, baina adierazi zeukan zigor kolpea Raposo epaileak, jokoz kanpokoa, eta segurazki, pixkanaka hurbiltzeko asmoa izango du Iker Ola eta uztartze erdiak, Gernikarrak, ea zer erabakitzen duen, eguzkia pixkate tinko ari da jotzen hemen landare zari horretan, haize pitxin bat ere baino oso arina. Ni gaur segurazki bazkaltzeko barazkia jango ditut, eta barazki horiek segurazki harriatzu barazkietakoak izango da. Batzu behintzat bai, badakizue, sano janai baduzue, harin eta natural barazkiak ezinbestekoa ditu gorputzak, eta horiek harriatzu lantegiak dizaizkizueke, saltzen baititu, hemendik hurbil, landare zelaitik hurbil, harriatzu barazkiak, nahi baduzue, sala eder bat, menestrak, denetari ditu harriatzu barazkiak. Bizkaia Gernika genparean eskuinera zabaldu dute baloia zuten segulerroan,
eta Gernikaren ensegua. Gernikaren ensegua, hirugarrena, hoien bila ari dira gernikarrak, puntu bat behintzat ziurtatzeko, eskuin hegalean, Armailaren albo marraren paretik sartu da, azken pasea jaso ondoren, Bizkaia Gernikako jokalaria. Bigarren erdia, Federico Martín Pisler Argentinarra. Hirugarren ensegua, 16. minutua bete denean, 29 eta 17 Pislerren entseguarekin beren taldearen eskuin hegaletik eskura jokatu da. Defentsa zorroztu beharko du pixka bat Hernani, bestela partida kolokan ere, izan dezake serio ere hitz egiten jokalariak Hernaniarregan agenatzean, eta bien bitartean ostikada ederra, erditik sartu du Pisler Argentinarrak. 29, 19, 10 puntura jarri da, Bizkaia Gernika, eta Pisler berak egin duena, bai, zaleak animatu beharko du pixka bat, Hernanik loa adezezan, gauza bat da, laugarren ensegua lortu izana puntu bat, baina partidua galtzea orain, oso egoera bihurria litzateke, gero aipatuko ditu ze partida dituen Hernanik, hemendik aurrera, bezaldaketa bat egin dute Hernaniarrik, laizter esango dizuegu, erdiko sake egiteko prest. Igor Genua, luze jodu, Bizkaitarrek ez dut arazorik hori jasotzeko uztartze lasoa osatu, ireki antolatu, baloia jasoko dute, eta prest egoen. Katoa, Tuitonga, baloia jasotzeko eta sartu ala izateko, baina ez. Horren, Aitzon Martitek ez du jaso, hasiera batean goitik etortzen baloia, eta Aitzin pasea aurreratua Gernikako eskuin hegalarena. Xavier Albizuak ez du jasotzerik izan ondo, aurrera hori zaio, eta orain Hernanik bosgarren ensegua egiteko aukera ere politia dauka, Bizkaitarren ensegu lerrotik, 10 metrora dutelako aukera Hernaniarrek. Ikusi behar dugu, Mikel Imaz zelairatu da, orain dela minutu pare bat, Mikel Imaz hirugarren lerroko jokalaria da, eskuin hegalean jarri da, pesatzen dut, Keparen ordez, Kepa Mijangosen ordez, zelairatu dela, bi gazte beraz, orain dela 2 urte pasatu zen Kepa kadetetatik, kadete jarduna amaitu zen, eta Mikel Imaz aurten ari da lehen aldiz maila nagusian. Iret Garmendia eskuinera luze, eta bikain sartu da Oier Garmendiaren entzegua, Oier Garmendiaren entzegua bosgarrena Hernanirentzat, eta azken pasea, Jonander Puertasek egin dio. Hortaz, Jonander Puertas ere zelairatu da, Lasartear jokalaria zelairatu da, Jonander Puertas, pixkanak hau ere minutuak ari da egiten talde nagusian, eta Oier Garmendia gauzatu du ensegua, Puertasen pasea baliatuta. 34 eta 19, hau da markagailu hau. 20. minutuan, eta oraindik beste 20 minutu falta dira. Auskalo, Oier Garmendia gibeleko jokalariak eta prest da Nartzelosegi, gauzatzeko, ensegu gauzatzea lortzeko, ez dauka leku txarra, aukera politia, eta Nartzelosegi gutxitan utzi egiten du, eta orain ere, bikaina sematu du. 26 eta 19, Transformak eta Elosegik, Zangorko jokoan ari dira bai Igor Genu eta bai Anartz Elosegi, horiek, eta orain baloia Bizkaia Gernika jarriko.
bi Argentina ditu Bizkaia Gernikak erdian, hain zuzen ere, eta bi Argentina dira. Maria Silva egin du azken ensaioa, eta Federico Martín markatu azken aurrekoa, eta Federico Martín Pizlerrek egin du azkena. Mikel Pérez eskuinera, markatu ezkerrera, armailetako marraren parean egin dio pase Matin Kolladori, baina ez dira ongi konpondu. Kontua da, baloia albora atera dela, eta orain Bizkaia Gernika jarriko du baloia jokoan, bere azalkariarekin, Ignacio Forram, jarriko du jokoan baloia. Hilaratzean jokalari guztia, alegia 3, 6, 7, zazpina jokalari jarri dituzte, bitalde. Taie pres baloia lapurtzeko, baina ez. Gibelera bota dute, eta orain aurrelarien bitezko talkak. Katoa Tuitongak zeraman baloia eskuetan, baloia zerabilen, baina epaileak adierazi zeukan, jokaldia baliagabetu egin du, hain zuzen ere uztartzea agindu duelako Fernando Raposo epaileak, Bizkaia Gernikaren kontra edo hobeto esan da, Hernaniren aldea, aitzi pase egin baitute Gernikarrek. Gogoratu, Hernanik 5 sego egin dituela dagoeneko, eta Gernikak 3. Gernika buru belarri jardungo du, Gernikak, partida amaiera bitartean, bere 4. sego egiteko. Taiet, aterako da zelaitik, eta Ander Gutierrez barrura. Taiet, Hernanian aritu zen orain dela 5-6 urte, gero Hendaiara jo zuen, Hendaian aritu zen beste pare bat denbora aldiz, eta berriro Hernanira itzuli da, eta lehen taldean, pixkanaka, titular, segurazki, Hernani jasotako nolabait izango genuke lehen, bigarren urratsoiek, gero Hendaian berez Hernani baino talde hobea da, talde eginagoa, eta Hendaian ere pixka bat ikasiko zuen, eta orain, Hernanin diardu bere ahaleginak egin nahian, uztartzea adierazi du Fernando Raposo epaileak, Igor Genio eskuetan duela, Hernaniren 10 metroko lerroan, eta erdialdean, erdiparean, pasabidean sartuko du baloia Igor Genuak, ondo, bigarren lerroan sartu du, eta biratu egin dute bizkaitarrek, hor nahas masa, baina baloia lurrean da, Hernanirik jasoko du Igor Genuak, ez dago zigor kolperik, Ander Gutierrez 5 sartu da, aurrelarien talka horretan, eta zigor kolpea. Gernika Bizkaia Gernikaren kontra, kontrarioa izaskatzeagatik. Hernaniren alde, zigor kolpe, Igor Genua baloia pres, eskuetan, eta albora botako du. Momentuz, behintzat, 17 tantoko aldeak dauka Hernani. Beñat Idadik utziko du zelaia, eta Eneko Noriega zelairatu da. Aldaketa, pixka freskotasuna lortzeko Hernaniren 15koan. Gogoratzen dizuet, bestalde, 19. jardunaldia urrengoa, hauek datorren asteburuan jokatuko direla, eta Hernanirekin batera azkeneko postuetan diharduten Barcelona, Hernani, Cajasol Ciencias, hauen partida gaipatuko ditugu getxo, datorren asteburukoak. Bien bitartean, Ugaitz-Otañok baloia eskasean jokoan jarriko du, Irunako hilaratzea daude, launa, eta Mikel Pérez epikein jaso du, Igor Genua, baina partziala izan da. Bai, Ugaitz Otañori adierazki dio, partziala izan dela. Ez dela, eta berriro berreskuratu ditugu irudiak, beste formato batean, berri zeren ekanek hartuko ditu. Joanan Iraolak esan dit sistema berria jarri duela martxan, eta jarraitzen du Juanjo, gaur Juanjo dugu, irudi emailea ohi bezala, eta berak eskainiko dizkizue irudiak gure ahotsarekin batera. Uztartzea,
Gernikaren 10 metrora, Gernikak irabazi du Iker Olaitak eskuinera jokatu du, Dominguezek egin du lehen pasea, baina aurrera pasea. Gernika ez dago une honetan, nola esango genuke, zentratuta ez dago, aurrera pase hauek ez dira oso ohikoak, eguraldi bikaina da, eguzkia zelaia lehor dago, ez dago batere guztia, eta pase horiek, ohorezko maila nagusian, Espainiako maila jokatzen duenak, saiestu beharko lituzke, hori guk esan egiten dugu. Baina gero antzelaian euskalo. Esan dizuet, 19. partiduko jardunaldiko partidak hau etxek izango dira. Barcelonak etxean hartuko du Fundación Cajaso, beraz, batak edo bestak irabazita, erabakigarriak gerta liteke. Makin Collado jaso du Oier Garmendiek eman dion pasea, hemen, Armailen parean, Igor Genua Jon Intxausti, eta Jon Otxotorrena baloia, irekia marraren gainean, Igor Genua baloia zabalduko eskuinera, Ireiz Garmendiak lehen pasea Ander Gutierrezi, Ugaitz Otainoren laguntza, eta baita Nekon Horiegarena ere, Igor Etxeberria zartzerdia, baina orain Igor jarri da berriro, Genua, eta eskuinera zabaldu Ireiz Garmendiak, zangoz erasoko jokaldea, baino, Gernikar jokalariak, gerarazi du lehen zatian, orain eskuinera zabaldu dute, eta hemen zen Xabier Albizua baloia jaso du eskuinegalean, orain irekia berdeek, basurdeek, Gernikako klubak horrela baitu ez izena edo, izengo itia, basurdeak, orain irekia antolatu dute, bi aurrelari multzokoek, eta jarraitzen du Bizkaia Gernika baloieran jabe izaten. Orain bikain hartu du Mateo Bast kapitainak, argentinarrak, eta baloiari utzi diote ongi Gernikarrek, badoaz aitzinera, badoaz aurrera, kasiken segula erruraino, barkatu, erdiko marraraino heldu dira, eta hor, ez askatzeagatik, plakatua ez askatzeagatik, zigo kolpea Gernikaren kontra, era bat okertzen ari zaio partida Gernikari, aurrera paseak, zigo kolpeak, ni ez nahi sartuko, ez dut inoiz egiten epailearen baloraziorik eta gaur ez dut egingo. Baina momentuz, ongi dijoakio Hernaniri. Baloia eskuetan duela, Igor Genua albora botatzeko. Lehen aipatu dizuet beraz, 19. jardunaldiko datorren asteburuko partidak. Barcelonak etxean jokatuko du, eta Jasol Zientzia Sevillako hartuko, bien arteko partida erabakigarriak gerta daiteke, azken postuei begira. Batez ere, Zientziasek galtzen baldin badu, erabat zuluan geratuko litzateke, maila galtzeko arriskuan orain berriro Albizuak, Xabier Albizua jaso du baloia ostikoz, eta kanpora jongo da zuzenean. Ez marra jodu. Eta gainera zelai erdi-erdian marra jodu, eta baloia eskasean, beraz, izango da, baloia eskuetan du orain hirugarren lerroko ezkerrekoak, Jon Maguna zelaiak, baina Hernani gatara behar dut, baloi hori. Ugaitz Otaino, Lander Meazza zelairatu da. Beraz, lehen lerroan aldaketa, freskotasuna, eta Jon Intxausti Intxeta veteranoak utziko du. Entrenatzaile jokalari postuan diharduenak, Jon Intxausti Intxetak. Eta eskua eman dio, Toni Jonsek, hau ere aurten ezin jokaturik dihardu, ingelesak. Eta bikain jaso dute Bizkai Gernikakoek alboko sakea eskasa, Uzartzelaxoa osatu, dihardute eta orain agintzen Uzartze erdia, Jokin Eskolar zelairatu da Iker Olaitaren ordez. Eta jarraitzen du, Xabier Albizua eskuinegalak, Jorge Dominguezek jaso du baloia hasiera batean, eta orain esan dizudan bezala, Uzartze erdia berriak, bigarren zatian zelairatutako jokalari gazteak, Gernikarrak, adierazi du jokaldia, eta azkenean zigortopea Hernaniren kontra. Bai, Uzartze erdi gaztea zelairatu du Bizkaia Gernikak, hain justu lehen esan dudan, 21 zenbakidun jokalaria, Uzartze erdia, eta 21
zenbakia Jokin Eskolarrek du. Esan dizuet, beraz, Barcelona Zientzias Cajasol, Getxo Arteak etxean jokatuko du. Eta zeinen kontra? Hernanien kontra. Euskaldunen arteko derbia, Bizkaitar Gipuzkoan arteko derbia. Izango da, igandean, 12:00 Getxo Artea Hernani. Getxok ere, ezinbestekoa du garaipena, eta baita Hernanik ere, beraz, tensio izango da, baina lagun artean jokatuko dute. Orain baloia Tongarra jaso du, Samoarrak, ez dakit seguru, Katoa Tuitongak, eta ezkerretik jokatzen Badoa, ensegua egingo du, Gernikaren ensegua, hain justu ere, lehen ere, ensegua egin duen Federico Martín Pislerrek egin duen ensegua, eta baita transformazio gauzatu ere. Beraz, hurbiltzen ari dira pixkanaka berriro, 36 eta 26 eta 26 laugarren ensegua egin duenez Pislerrek badute dagoeneko erasoko puntua Gernikarrek. 36 eta 10 puntuko aldea eta 7 minutu geratzen dira partida amaitzeko. Datorren jardunaldian, datorren asteburuan, eta beste derbiak izango da, Euskaldunen arteko derbia, Bizkaitar Gipuzkoan arteko derbiz izango da asteburua, lehen esan dut Getxo Artea eta Hernani, eta beste bat ere bai, Anpo Ordizia eta Bizkaia Gernika. Hau ere, datorren igandean da jokatzekoa, Anpo Ordizia, Bizkaia Gernika. Alde batetik Anpo Ordiziarentzat garrantzitsua goiko postuetan sartzeko, jarraitzeko alegia, eta Bizkaia Gernikarentzat ere, lehen esan dudan bezala, gaur puntu bat eskuratu dagoeneko, ja era bat arazorik gabe geratzeko, azken postu horietan ez sartzeko. 20. jardunaldian Hernanik Barcelona, hau ere oso garrantzitsua, elkarren ondoan baitaude sailkapenean. Sevileko Zientziase partida gaitza izango du zaila etxean, Kesos Brak taldearen kontra. Eta Getxo Arteak Madrilen jokatu beharko du Cisnerosen kontra. Eta Bizkaia Gernikak Alcobendas 3. sailkatua hartuko du. Hurrengo jardunaldian, 21. jardunaldian, Zientzias Cajasol Independiente. Kesos entre Pinares Hernanik partida zaila izango du Valladoliden, baina ordurako ea pixkat segurtatzen duen postua. Barcelonak Cisneros hartuko du etxean, komplikatua, bihurria Barcelonarentzat, eta Getxo Arteak, lehen esan dut, Getxo Arteak Bizkaia Gernika hartuko duela, esan bezala, 21. jardunaldian. Eta 22. jardunaldian, azkeneko jardunaldian, hau ere neurri handi batean erabakigarria gerta daiteke, zorionez Hernanik azken postuan diharduen Zientzias Fundación Cajasol hartuko du azken jardunaldian, 22. jardunaldian, apirilaren 23an. Eta beste Hernanirekin batera dauden taldeen arteko neurketak hau itxik izango dira. Hau ere, garrantzitsua Bizkaia Gernikak etxean, Barcelona hartuko du. Ordurako ez dakit nola egongo sailkapeneko kontuak, baina Getxo Arteak berriz Sanboianaren kontra jokatuko du, Sanboianan, Katalunian, eta Getxo Arteak ere ziurtatu eduki beharko du sailkapena. Eta bien bitartean zigor kolpea gauzatu du Hernani. Hortaz, 39 eta 26 zigor kolpea Anartzek. 39 eta 26. Jakina Gernikak, naiz eta partida irabazi, badu aukera defensako puntua lortzeko ere, alegia. 7 puntugatik edo 7 baino gutxiagotik galtzeagatik, hori ere, beste puntu bat litzateke ja dagoeneko lortua daukana. Lortua baitu, 4 ensego egiteagatik puntu bat. Orduan, kontuz, Gernikari kontuz esan nahi dut, arretaz jarraitzeko Bizkaia Gernikaren jokua, hauek 2 puntu eraman ditzaketelako
datorren jardunaldi begira garrantzitsuak izan dakizkiokenak Bizkaia Gernikari. Hogeita hemeretzi eta hogeita sei, eta partida amaitzeko 4 minutu eskas falta dira. 4 minutu eskas. Joanekoan 14-11 irabazi zuen Gernikak, eta gaur berriz, hortxe, momentuz emaitza oso aldeko du Erranik. Iraiz Garmendiak Jon Otsotorenari, 10 metroko lerroan, Gernikaren zelaian, ireki antolatu du, eta horzen Jonander Puertas ere laguntzeko, orain berriro irekia, Igor Genuak eskuinera, Iraiz Garmendiak, baina aitzin pase aurreratu adierazi du, Hernanien kontra Fernando Raposo. Hola geratuko balitz markagailua, alegia 37 minutu bete direlako, Bizkaia Gernika 34 tanto puntu barkatu eskuratuko lituzke, jarraituko luke 8. postuan, eta Hernanik, laumen zegoiteatik 5, kasu honetan, gehi, garaipena hartzegatik 5, 23 punturekin geratuko litzateke, eta getxo artearekin parean geratuko litzateke markagailuan. Bistan da, getxo arteak lehen partidan irabazi egin zion Hernaniri beraz, aberage kontu horrengatik, segurazki getxo arteak 9. jarraituko du, eta Hernanik 10. jarraituko du, baina biak puntuetara pare-parean. Horiek dira beti sailkapenak adierazten diguna. Txaloak Hernaniko jokalarien alde erakutsitako borroka plakatzeko gogoagatik. Eta lehen aipatu ez badut ere, bistan da, eraikuntzarako tresnak, eraikuntzarako materia dar balin baduzue, aritz eta elkarte anonima duzue landaretik, 3 minutura autoz, landare zelaitik, 3 minutura autoz, eta han furgoneta eta gainerakoak bete-bete egin, igeltsoakin, ladrilloekin, nahi duzun guztiarekin, aritz eta lantegia duzuelako. Eta badugu beste lantegi bat Hernaniren laguntzailea, Zuaz Nabar. Oso fidela dira Hernanirekin, aspalditik dugu laguntzaile, Zuaz Nabar, elektrika eta telekomunikazioa arduratzen den lantegia. Gogoratu, Zuaz Nabar gure laguntzaile fidela. Eta zergatik ez, Karabel berri ere laguntzailea dugu, etxe honenak. Hernanin ari da orain etxe batzuk egiten, besteak beste, Karabelen. Kalitate handiko etxeak dira, etxe honak, kategorikoak, Karabel berri. Uztartzea beraz antolatua Hernanira alde, Igor Genuak sartu du bebe, Mikel Perez jaso lurretik, Igor Genuak eskuinera, Iraiz Garmendia, Jonander Puertas baloia jaso, zutik eutsi dio Jonander Puertasek, eta aurrera doaz Hernaniarra, 5 metro irabazi dituzte, uztartze irekia Igor Genuak eskuinera, Eneko Noriegan baloia jasota, Mikel Perezen laguntza du, irekia, 3. fasean, Igor Genua, eta zigoko Hernanien kontra eskatzegatik baloia, lasai patxara hartu behar luke Gernikak, hori behintzat adierazten du. Hernanien kontrako zigor kolpea, hori irekian egin dutena, Eneko Noriega, Mikel Perezek, eta baloia errekara. 2. baloia errekara, Juan Antoni Iraola. Gure ekonomierako, ikin baten, zezkora, jendea kantuan, lagunok. Garaipenak hartu du, amaitzen ari da partida. Goieko lantegia duzue, Goiekok zugan pentsatzen du, industria garbitasunerako sistema eta produktuak. Goieko ez ahaztu produktuak erosi, eraman, eta merke ordaindu. Baina beste laguntzaile bat ere badugu, Goat, markaje industriala arduratzen da, nazioarteko enpresa da, lantegia, Hernanin jarrita dago, Zikuñega, auzoan Hernanin, Coach enpresa, eta nola ez, Divinus catering profesionala, nahi adina jateko edateko eskain dizazuekete, Divinus lantegiak gogoratu, catering enpresa dela Divinus. Lehen esan dizuet, Lizarra Kanpina atxeden hartzeko gaurko partida irabazi ondoren, jokalariek ere guzti hartuko lukete Lizarra Kanpinean, astebeteko atxedena pausatu eta datorren jardunaldiari begira jartzeko. Eta
Azkenik gure laguntzaileak ipatzearren, Tecma Depor, Zelaia Uholdeak eta gero konpondu dutenak, asko laguntzen digute aholkuak ematen, hau Soriako lantegia da, eta gu azken Uholdeak pasa eta gero zaintzen diarduena Zelaia, Hernaniko Zelai, lehen Zelaia eta bigarren Zelaia. Hoitxe dira Hernaniren laguntzailea, gogoratu. Partida amaiean dagoela, erori egin zaio baloia aurrerantz Tatoa Tuitongari, aurrera pasea, Hernaninen alde izangoa, 40. minuto bete da, eta beraz, luzapeneko amaitu da, norgehiagoka, Fernando Raposo amaituzkat eman du partida, jokalariek elkarra gurtu, eskua eman, partida garbila izan da, lagun artekoa, baina emaitza hortzegoen, irabazi beharra die. Azkenean, Hernanik irabazi du, 29 eta 26. Laizker egingo dugu, partida laburpena, baina gogoratu. Denak emezortzi partida jokatuko jarri dira. Zazpigaren hanpo orgizia, 46 punturekin horrek ja gora begiratu beharko du, baina beko postuetan, kasu honetan, oraindik ez era matematikoki, 8. postuan Bizkaia Gernika, 34 punturekin gaur erasoko puntu lortu delako, Laumensei egin dituelako, 34 puntu, 9. Getxo Artea eta 10. Hernani Cruz Rubi elkartea, 23 punturekin gaur, ez barkatu, nire kontua gaizki da, gaur Hernani 5 puntu lortu ditu eta 5 punturekin jarri da, Hernani 5 punturekin jarri da, ondorioz, Getxoren aurretik jarri da. Hernani 9. postua da, zuzendu ingo dut, Hernani 9. postua 25 punturekin, eta Getxo Artea 23 punturekin. Beraz, zuzenduta geratu da, sailkapeneko postua Hernani orain, 9. postuan jarri da 25 punturekin, Getxo Artea, 10. da, 23rekin, Barcelona 11. postuan da, 19rekin, eta Gernika Zientzias Cajasol Sevillako taldea, azken postuan da 12 punturekin, 18 puntu dituela, eta gogoratu oraindik, Hernanik eta Zientziasek elkarren kontra jokatu behar dute, Hernanik eta Zientziasek elkarren kontra jokatu behar dute, eta hain justu ere, partido horretan, Hernanik etxean jokatuko du. Azken partidua, 22. jardunaldiko partidua, Landare Zelaian, Hernani Zientzias Cajasol. Hortaz, uste dut, Hernanik aurrera pauso ikaragarri eman duela gaur, 9. postuan jokatu da sailkapenean, 25 punturekin, 10. postuan da Getxo Artea,